Lekitoko gazte lokalak ekimena. Espinin saioak asteburuetan egiteko aukera. Labirintoa Lekiton. Kaleka 29. edizioan parte hartzeko deialdiak zabalik. 1593 pertsonek bisitatu dute paleolitikoari buruzko erakusketa. Eguerditik aurrera zaparradekia ez dute etenik izan eta tarteka mardul bota du. Izan ere iluntzean, Iturrio zerrekak ganez egin eta institutuko gimnasioan urak kalteak eragin ditu. Azken urteotan gazte lokalen fenomenoak kezka ugari sortzen ditu biztanleriarengan. Lokalaren segurtasun baldintzak, bizikidetza arazoak edota jokaera arriskutsuak eman daitezkeelako. Hori horrela, Lekitoko gazte lokalak izeneko ekimena martxan jarriko du Lekitoko udalak. Ekimenak hurrengo helburuak izango ditu. Gazteen eta Lekitoko udalaren arteko akordioan oinarritutako gazte lokalen arautegia sortzea eta hauen arteko hartu eman zuzena sortu eta sustatzea, Gazteen eta Lekitoko udalaren arteko hartu eman zuzena sortu eta sustatzea genero ikuspegi aktibo batetik lan eginez, eta bestetik gazte lokaletan segurtasun baldintza minimo batzuk bermatzea erabiltzaile eta auzokideen lasaitasunerako. Ekimen honi hilabete honetan urtarrilean emango zaio hasiera eta 4 hilabete inguru iraungo duen prozesu parte hartzailea izango da. Espinin ikastaroetan, naiz eta ordutegi zehatz batetan apuntatuta egon, aurten aukera dago espinin ikastaroak eskaintzen dituen gainontzeko ordutegietan joateko, beti ere ikastaroaren asteko egun kopurua errespetatuz. Urtarria otsaila da martxoko asteburuetan espinin saioak egongo dira. Azken aukera hau nahi zenez gero, abonatuentzat klaseko 3,75 euro izango dira. Lekitoko sentitu elkarteak eta udalak harrizko labirintoa jarri berri dute Santa Katalinako ibilbidean. Proiektu honekin norbanako bakoitzaren osasuna hobetzea bilatzen dute, lurra eta kosmosarekin konexioak sortuz. Hasi baino harino, hemen itxi behar dozu burua, kanpuan eta zentra zure gorputzian. Eta joan gitxika aruntz. Sentitzen badozu para egin behar zarela, paraten zara. Eta egiten da interkambio energetikoa eta aurrera soiaz. Borobil bat, hemen para behar zara, hasi baino harino. Zu sentitzen dozunean, urten eta hasi bidea itzen eta esan duguna. Sentitzen dozunean, para, interkambio energetiko eta aurrera. Bide hau egiten dutenen osasunean, onura handiak eragiten dituela adierazten du sentituk. Eta ideia eta pentsamenduei ordena ematen laguntzen diela. Kaleka 29. edizioan parte hartzeko deialdiak zabalik. Jaialdiaren 29. edizioa uztailaren 18tik 22 ospatuko da eta 2 sekziotan banatuko da. Batetik Kaleka Scratch. Garapen prozesuan dauden proiektuak, esperimentatu eta probatu nahi duen artista, kolektibo edota elkarte profesionalak, urtarrilaren 31 arte izango dute deialdi honetara proposamenak bidaltzeko aukera. Bestetik Kaleka sekzio ofiziala. Espazio publikoa edo izaera bitxiko espazioak gaurkotasunean burututako sorrera lanetan bazabiltza, sekzio ofizialean parte hartzeko proposamenak bidaltzeko aukera ere izango da urtarrilaren 31 arte. 1593 pertsonek bisitatu dute paleolitikoari buruzko erakusketa. Erakusketatik 1098 bisitari eta 505 herriko ikastetxeetako ikasleak pasatu dira. Erakusketa honetan, teknologi berriak erabiliz, 3 kobazulo bisitatzeko aukera izan dugu. Bentalaperra, Santi Mamine eta Armintxe. Erakusketa hau azaroaren 30tik urtarrilaren 7 arte egonda. Esto es romper con la legalidad. No hemos roto nada. Paddington B. 100 urte beteko dituen izeba luzirentzat opari proposamenaren bila dabilela,
Paddingtonek trokelatutako liburu berezi bat aurkituko du Gruber jaunaren antigualeko gauzen dendan, eta hainbat lanetan hasiko da liburua erosi ahal izateko. Baina liburua lapurtzean gauzak korapilatu egingo dira. ¿Cuál frase es? The Disaster Artist. Beste pelikula baten sortze prozesua kontatzen du pelikulak. Tommy Wiseau 2003 urtean estreinatu zuen The Room lanarena hain zuzen. Inoiz film txarrenen zerrendan sartu bazuten ere, kultuzko bilakatu zen azkenerako eta gauerdiko emanaldietan aretoak betetzen jarraitzen du. Lo estás haciendo genial. Tranquilo. ¡Acción! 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 Dilo más fuerte, aquí dentro no te oigo. Di acción, pero que te oiga. Vale. ¡Acción! Eguraldia. Eguraldi traketsa, zaparradak eta giro hotza. Eguerditik aurrera zaparradekia ez dute etenik izan eta tarteka mardul bota du. Izan ere iluntzean, Iturrio zerrekak ganez egin eta institutuko gimnasioan urak kalteak eragin ditu. Egunaren amaierarako egoera zertxobait baretzea espero da. Bihar goizean oraindik anemenka euri pixka bat egingo badu ere, arratsalderako oroar atertu egingo du. Asteburuan astiro mugituko den fronte baten eraginpean egongo gara. Zerua ilun agertuko da eta goizpartean euritara joko du. Arratsaldean nabarmen oztuko du ondorioz, elur mailak behera egingo du, 400 eta 800 metro ingurura. Igandean goizean euri giroarekin jarraituko dugu. Elur maila ere oraindik 500 metro inguruan egongo da. Arratsalderako atertzen hasiko da. Astelenean ez dugu euririk izango, baina zerua hodeitsu mantenduko da. Arratsalderako tenperaturak gora egiten hasiko dira, hegoaldeko haizeak lagunduta. Asteartean giroa berriz okertzen hasiko da. Haizeak arratsaldean ipar mendebaldetik joko du, olada oso gogorrekin, eta itsasoaren egoera ere asko gaiztotuko da 4 eta 5 metro inguruko olatuekin.